Bueno, gaur petzan eman ondatzen guzti izenak ondo daten itxo gonzala, bueno, Osuna Bareza, eta horrela. Bueno, arrastion, gaur, IPS elkarteak urtero, azkeneko urtetan izan dugu, memoria trestak izeneko dinamikatxo bat edo, eta batez ere, gure helburu horregaz da, herri memoria sustatzen dugu izan elkar eta dinamika edo proiektu ezberdinen barri emon, alkarrezetu eta alkarrik izi. Askotan irutea dukulako justu entzuan nago dena berreiten moduen, memoria bakarrik edo instituzioetatik edo akademiatik egiten zeu zer da, eta zorionez herri honetan memoria mundu askotan egiten da, eta batez ere herri mailatik eta herri mugimenduetatik proiektu oso interesgarriak egiten direz, eta guretzako Gernika bera baitere baliatu gureko genduke, zelan bat apurtxu bete Gernikak moten dugu referentzi baliatu dira, beste gainuntzeko lan dinamika guzti egitere, altaboz edo oiartzun dia hori moteko. Ekainen 25-koa berez bada iguale kurtsu bukaera, eta jende asko badau ja beste goera den, baina auton iguale goera berezio baten gauz danok, eta igual burue beste gauze batzutan igual dukin genkez. Baina ekainen 25-koa baduko beste egun berezie bada, eta da, batez ere, Estepan Urkiaga Lauaxeta afuxilatu zuten egune dalako. Eta zelan gu baliatu gure izan dugu egun hau Lauaxetaren figura Gernikagaz lotzeko. Izan be, Gernikara Suizak prestaki bat zekarrela bombardeo eta gero bi egunetara atxilotu izan zen, Añangizen bueltan edo Gernikan sarbidean. Eta horrek gaia baten historikoki Gernika eta Lauaxeta lotzeko noriteko konexio puntu bat badan be, justo urte horrenaren egunen bezpera eta ondoren kokatu izan denez, gu neko indar bereziten dugun urte horrenari begire, pentsen genuen ekainaren bukaerakoa, ekainen 25-koa fusilatu zuten egunen izatea Lauaxeta eta Gernika batzen dugien egunen. Eta ez ere guretzako ez daitik izan bakarrik Lauaxeta figura historiko baten moduen, baizik eta haren itzalpean edo gonek esan erpin ezberdinak jorratzeko egunen. Oingoko urtekoa gainera guretzako bereziagoa da, ze Alberto Tapatxigaz, mentuko guzen bi lagunek, berbein da genuukon, Gernikaren bombardaketaren 83. urte horreneko bombardaketarako ekimen moduan, etortzea zeuzen, apirien 20-pikoen, tokoratzen ja, 22 edo, eta evidentemente, bertan bera geldu izan zen beste hainbat egitasmo moduen, gero sortez hainbat egitasmo hau egiteko aukerokin izan gendun online eta bestelako bide batzuen bitartez, jarraitu gendu memoria egiten pandemiaren aurrean bebai, baina gitxinez asmoa genunkon ariketa edo horrelako espazioa sustatzea, ezin izan gendu. Orduen Patxi bere momentu izazten, ez datorren kurtsuan ingo dugu, eta niz jarrintzen nahiko temati izateko, ez, pandemia eta gauza guztik garetik egin ingo dugu, eta ekaina 25-koak alakabe Lauaxetaren referentzia loturen bat espadekon be, zentzu bardina eitea basagokigula uste gendun, eta horregaitik baitere kurtsu bete egun honetako ekimena. Egie da justo, azkeneko hietan egoera atxal guztetik krisi bakotzak bere onura ekartzen dugu, eta egie da Gernikan duen lekuko, IPS elkartea bere partaide dana, azkeneko hietan gogoatutu zuen duguena da, pandemiak sortatzen dituen egoera batzuen baliatu aldo guzela indargune moduen eta esalgune moduan, eta azkeneko garaian baitere, onlineko horrelako saioak egitera baita animeu gara, eta testu inguru honi begira eta egun honi begira baitere, bi saio egin izan duguz. Ibai Altzaga Aizetara elkarteko kidea elkarstatu dugu, Ungikoa, apurtxu Lauaxetaren jatorritik diren dute, eta Lander García Martxoak iruko elkarteko kidea baitere egin dugu, justo Gasteizen fusilatu izan zelako eta hilarrian eta testu inguru horretik horren. Batak hasieratik eta ordura arte, eta besteak azkeneko egunetik eta atzera begire, bien arteko konexio online egin izan gendu zen, apurtxuek kontestualizatzeko gaurko gune. Eta printzipioz, ahanztuen oroimena 1998 elkartekoak, Martinaldeko frontean lotua dagoena, eta batzuk hemen dakizue
baselako lan egiten duen, guretzako behintzat, bereik igual gitxea sistema duen be, baina uste dut lan itzela egiten duen eta esperientzi handi bete badan jarduera bat dela, eta indutzen jat, elkarrik esteko aukera paregabean moten duzkule. Besteak beste, gu begerdiken beste maila baten, bestelako erpin batzutat itiatute, baina segu batez be, testiga entzatatik abiatute, memoria errire, errotueri egile eta bar, eraiki behar izan dalako, ez gu igual beste ikuskera batetik izan dugu, deseraiki eta berreraiki egin behar izan den Gernikakoa, instalatua dagoen historia bat egon badagoelako, baina guk behintzat uste dugu instalatua dagoena memoriatik kanpo ere badagoela memoria asko eta landu beharreko eta herri dinamikek eta herri mugimenduak egiten ez badeuriek, ez dagoela inork egingo eta orduen guk hortan ardura asko katu gureko gendu. Orduen iruditeakuna da, edozein memoria elkarteen esperientzia oso interesgarria dela, bat jakinarazteko eta bi batez be, printzipioz zeuen lanaren berri baitere, edozein lekute eta Gerniken baitere lekutzeko. Hor deko zue gure dozue memoria dosier moduko bat, hori da, urte horretik eta gaur daño memoria loturik egon direzen prentsa kronika edo reportaje edo berri ezberdinak, askotan ikusko zuek estontotxoa da, eta askotan ni baitere baliatzen dut ikusteko memoria ez dara egun bateko gauza bat, edo egun bati lotua dagoen zeuzer, eta egunero dagoena presente, eta hor badago jende asko gugaitik berbaiten duena. Eta memoria oso modu partzial eta artxibatean edo oso interesatu batean landuten duena. Eta iruditeak, independientemente gero notizio bakoitzak ze irakurketa sortaz dezaken norberari, iruditeak bakarrik horrek badukola balio erantzi bat irudikatzeko ikusteko guk gure memoria ere egitzen ez badugu beste norbaitek gugaitik errengo duela eta ziurrenik ez dugu gure mesederako egingo. Eta beraz, inozko presenten dauen borroka bat da memoria, atzokoa kontaten jogulako eta norantza goazen baitere aipatzen dugulako eta gaurko irrogide behin interpretatzeko ezinbesteko balana bezala. Azkenik, daukogu oso itura bat eta guk etortzen den guztiei dekogun gauzerik horrein oparitzen dugu. Aparte gure presentzia eta da, Gernika batzordeak apurtxuet ordezkatzen duen eta Gernika batzordeak bitartez Gernikaren herri memoria ordezkatzen duen koloretako txorie. Orduen, hemendik aurrera zuek bete dengo espera entzunkizuna bera berateko. Eta hortik aurrera, animo. Eskerrik asko. Ez da izan duguna ez, baina esantzego iboneri gaur atoz diferentez normalien lantzen dugu gai batzuk eta horrek aurkezten dugu ez. Gaur atoz dutela ez eta hori gatxa bera. Kontoko zer nor garen, zer garen eta zer egin ditzen gabezan ez. Lauaxetan inguruen ibonek esan dau, garbi egin dugu berba eta gupe etxitu barik ezinik lada ez da. Guk egizezan bai elkartetik eta igual lauaxeta ez dugu gure inguruen hain gertu bizi zen, baina badauko guzen, topa dugu zen pintzela da batzuk ez eta ez baterako lauaxeta gaurko egun eziten egun sentizen, baina hoetan mabixen, bilatzen dortan mabixen unitibarko batzuk izan inaugura bainien bintzen bat moman niren deizuzi erekin batera, ez da. Eta, badie, ez dakit gure inguruen lauaxeta eguz gitxi entzun dugu, baina pintzela da bat beran inguruen. Eta gero baitzen nik ez dute bai aldarkatu du, bai esan lauaxeta gazteizen, hemen detridu eta gazteizen eta hilpen egun sentizen kamusantuko kanpo forma baten. Eta bizka bai ustot aldarrikatu behar dugule lauaxetan figura ez, eta lauaxeta moten dozko zentzazenia bizkara asko indala eta horrete Gasteizko Kamposantuko hormazar horretan plakatxo bat izeixi arbustos edo aretoz erdita pautu eta eskerra bat antek mozten daben eta plakatxo bat dauke eta gero biztu urtien hor erdi astuta dut da gero endutzen horako usto handi
eta nire ustez basto bat, eta ipini benan parke hotz eta hauen labaseta lakoako horreko bulegoetan bera bakarrik ez da. Eta ez dakit nik eta gero, hor autobus bukaz dizen, autobus geltoki barri bat egin ben, eta hori hartu bela baseta eta ipini ben guztot bera gozan Eliza horren aurreko plazatxo baten. Bizka plaza oso haue eta nola, ez dakit, bada horreko binkulo bat eta esan nahi bateaz, ez da? Esan nahi bat, hil ben, horre baldu zan, egoro pugun bitxo guztu bat eta inolako, ez dakit, sensibilitate eta lotura eta balore larrei barik, ez da? Eta guztote, horrean egin ben urte horren eta du rebendiko biologeran figurie eta labaseta etxietara eta eskoletara eta nik uste bera balorin ipini bidala kontinu ez da? Norra lagu, zerra lagu. Ez dakit, bai esan, pizka bat nipetzetan gure elkartiek, Ibonek esan den moduen, astuen horrein apirientzen izena, baina horretara heldu horretik, bai Alberto eta bai Aitor eta bai beste batzuk biltzela gure kabuz gure egia bile edo gure historiari berrea egitzen eta entenditzen zer pasau zan, ezta? Eta 2010 inguru horretan elkartu ginen eta pixka bat pentsa gondun modu kolektibo baten, memoria kolektibo bat garatu bat gendule gure inguru. Eta hortik pixka bat gerrako fronti estabilizau zanien, esan digun Kalamoatiko da Ibarko inguru horretatik Ipuzkoko mugu horretan, Ondarroko inguru arteko inguru horretan gertatu zana nahi genuen argitzu, jaso, dokumental eta beti piogu asmue hau biherra o formiemon eta toketan dugu nien zena forma egokizio da beti piogu garbi hasieratik batzen dugune gure inguruko argizitako liburutegizitan eskainiko utzela liburutegizei ondaletxei hemen dukuzuez grabazine honek, testu honek eta nire benak aurrera konsultatzeko ez. Orduen, gu bizkat hasi ginen 2008 inguru horretan grabazine gehitzen, lehenengo bakarrik audioekin eta lehenengo ideak jasoten. Horra hasi ginen eta geldi junda, gero irudix ezartzen eta gauzak eta gaur egun gitxi gora daukuz berreunda larroi bat testigantzak jasotan. Nik esango neke gure elkartean harini edo ez dakit edo osek importantiena hau dela. Guretzako oso importantia da berreunda larroi pertsona honek konteu dozkuena. Hasi ginen 2008 eta gauz 2008 eta nik ustot ja gerria bizi zebenak edo gerra ondoren bizi zebenak oso gitxi geratzen dela kontetako modu dauzenak, ez? Eta nik uste zentzu honetan, gure elkartek izizien bidea hain da bela, detzen dagoela, ez? Hirurun bat elkarrezketa nik uste memoria kolektibo hori osatzeko lekukozak hor dauzela. Gitxi gora bera, hone datuk guri indie, baina egonik ez, gora bera batzuk, 125 emakumezko eta 145 gizonezko. Eta egize da, 2011-2012 hor kriston testigantza jasotzen, kriston baraka diotik indurez. Fiketan bazari horrekin eguzen, asko die, gerra aurretik gaztena bide batzen dugu esik jaixotako eta ez hogetan meretzi arte, fiketan zari, hogeta lauen jaixotako ego hogei testigantza di ez da. Eta horrek bauken edade bat eta bizin batzuk eta eskerreko. Eta, bada multzo handi bada, benetan gerri horretik bizienak, ez? Eta egize da, bakoitzak beran moduen eta bere bizipenekin kontu da bela, bere bizipen eta bere emozio horrek hor barroen gatu dira eta urten da bela nahitzela urte edo eixo pasan, ez? Eta, gero batez gure inguruko arraize dire, Markine, Olebar, Txebarri, baitxe igual Eibar, Eibar inguru hori bai, bizkate frontiek ekarri ban ibibide hori errespetago ez ikuskutik sartu zen. Eta, gero enkargo dut, ez dakit. Etorri grabetara da dugu nazariko. Uda dozierra bai,
ez igual gure soniai referentzi eitxotzenak, baina, bueno. Eta gero bai induko alegin ere bai, gero aurkeztu dugu gudari edo miliziano lez gure inguruko frekunte horretan, Eibarreko sektori edo Markinaldeko sektori ditzen jakon zona horretan ibilitzeko gentiaz. Eta hori behar oso esperientzia politxe izin da, zerok beste modu baten. Batzuk ziren, metokoi eta joan, metoko jaten eta jurnaz eta ez datzuk ez aurkeztu nintzen eta joan nintzen eta hori da, okurri hori da noi batzuk, guztu zuen, hone die, gure lagunen, hamen daz, hau da, gure elkarte, hau da, gure memoria kolektibo horren isue. Pasarte bilpiniko gozoin, junta holan euren esperientziak eta entzuten, eta igual ez da ondo ulertuko, baina ikusten duzu bai, ez dakit arkaskizek politxe di, ez da, asko dide daz ja, baina, balitan adibidez, nahiz eta oso urratik bizi zen, nahiz eta etxe ondo lagun baja hauzi, nahiz eta alde bier, danak daukek kriston gogo edo, kriston gogo kontetzako, edo nintzen kontau nahi zen dabe, eta batzuk esan dabe, eskarrak etorri zariela, nik hau kontau nire. Edo batzuk negarren dabe, edo batzuk gaixorik nidie gure napuntak, edo sekolo etxeta ez du kontabatek, bigarren eskun ginen, eta esan zuek etorri txekero, esaldiz izan, egunetako tristurio ginaban esartu ez. Eta zelan da posible, laroi urtera, barriro, astute gomidaren gauzak, barriro, ez da astute, hau ez da. Eta astute bai erontzat eta bai guretzat oso importanti dela, eta horrez. Eta ez dakit bat batek ez ez zuzko. Da kontu natzen gozat, zoitan, ati zauduzko ez, etxien, eguneko lanetan etzik kafia tozko, pastela dago, eta turroi bat, eta keixak eta benga, benetan eskertzeko da, lehen esan dutena, berreun edo iluneun grabazio horrek, egun ematen, gure arrizitako liburutegire badeiz, da, eurok posible egin abelako, eta mapa oso bat osatu behin da. Para bat esperantza. Maria Etxebarritza bat da eta Eurorituko jakon oso gertu, ez dakit ezagutzen duzuen Jose Sagaruna zehanuriko gode bat hilben larrozkanien. Kontu pertsonal batzuen azkau ziren eta bengantza antziko bat izan zen eta militar fascista matxinatu gallego batek erabaki ban, bere anaia Juan Sagarna Gerniken izan zen, arrantzu guztiot irakasle izan zela, eta, irakaslea zen eta bertzale gaurko gortik etorrelako zehanerutik kanparatua eta burko zen bierra lortu banin baimena biarretxeko eta gero arratzule bideratu ben eta Gerniken izan zen gaur estasunean gauden, egon da baka euren etxin. Bebai elkarrezketatu benduen, Zagarna edo bat gorka. Maio osoko gora bera gaitzik, bengantzat izan, eta militar horrek aprotxeo ban, okasinoi eta... Zuzenien bera izendatu, bera salatu ben, eta hartu bengoz atxilotu, eta kuarta baten atxilotutuk ditzek, goiz baten dugu senti baten hilen. Kontu da hori oso zabaldote izan zela, oso gazti izan, oso urrakue, oso eta bentzat, guziko zuen Mariak entzan dutena, laroi urtera zelan afirtitutzen dut kontentu. Eta kontu da, daro jakin dugu Molina zein izan, baina ez tekin izan zein izan. Eta, suertez, hori da lortatzuk argitu ari zein genuen, Arturo Molina Rodríguez, gallego militar matxinatu bat izan zela, kale bat duke Pontevedran, Ollerias herri baten, Avenida Molina, beran Antria egotzen eralako zena zen da. Asinazio... Ileroko diru bat... Gizona, gero egin zan, urrenko gunien, onzan atake bat eta egin zan, baina eta bizkat argitu alizen dugu historia. Ez gara argi musikotu zer ez dela eta ikusko zuen Mariak abade hori
zelan biziban adiez pasako, ez? Gurin etorrezi, en general, sotorrek. Da baitzen, ez aspetxe ikusenik. Dabil, Emile bertzen da, Otamasariko urri isen. Urriko hogeita egun horretan kokatzen da. Jene, arakortan ari atentzit, nioen asakortan baina. Da, kero gortako hori eusanien, hori frenti horraino etorzi, nire etzizan da tatio, hori izan azatako hori bestuetan blokarxe, hartu, da, gure eroen. Da, orduan deuen, hori dokosea badie, guri eroen gautxen. Lo iban, zitxia ezen asa. Gerez, ere horazkenean zen hori abadiak, gero bertxure oizko dut nire. Da, atzalde maten hori eta gura eta berikura. Bertxu diktoren izan kretik izirbe. Guri eba antxe, da, zitxi zen. Guri txaskaien hori. Begizilotu, dokose, eta konzien. Da, nire atzitatio, zeko hori dokatzen. Da, akabo, zer, urrelo, urretatzen dago zei bila, eta oso horren mundu eta pixoa eta izan duki. Enzegin etxean, burrezen nirea motu. Nire tikotartia, eta haitxe, hola erotu, itxori pasatatik estina. Elgoiarra oinez, notu pekuni bide. Elgoiarra pasaren eta mokolua, zaune, kargaruzatik, esatu nire letzioa. Izeitxek hemen, ondo konsekare duen, mokolua. Izeitxek hemen, bosen goera, zer ezin gizet, ondo dunatzen eta nire entzizanak esitxo, mokolua ideanak bai, da jaso, indien una nuten. No, bizkin zer esan duen, eralatzeta. Tio karzela gara. Ondarreta. Eta haitxe, mokolua jaubetu, mokolua pasaban. Eta gu bizkin dara, hori zan otubri, hori maizan azken artean, frente horren artean, segin tio zabatan, baina ez. Gurien, osea, lagunatek izatotzena, tontotzuak, haundetetxe bakatu eran, bai bakarrik bide, bide nazio. Hortik eskumetik, zure soldatu abezerik zein larkina baktitzeko batik, zena handire, edo zenan donoserekin, ez egin eskumeta hartu. Are kamilila, odora ikusi, dozerat dela eskusan agarri. Horretik, odora eta eskei sentitu zanara, doko zezan. Ez zaitu zuen ba. Baina, lehen ondako leko nahazen uste kaninu eta azalde maten dira izan zan, hori gerbegik ezertza dugu. Eta, praktikut izle, etorri nina nire ere. Odon etor zanien, nire nahiz esanak hoge batien, eta birak besti. Azken gondi hori nire no, abadik. Azken alde ere izin gero. Gero edo mandio badikora, begiz erote. Eta nire tion botako zitxaken horren zilotuten, bertzikera lotuten. Han kontuen, experiencia horren tiro, deno tiro horren botako zitxas, botetako zitxas horren, ez egin zinen, ala tio, ala bat izkin. Urrengo jenti ditegre de arreglos, esan horre. Memoria jasota aurrena be zeuken esan gehiagera kutsatute, zeuken beste nunbaitxetik
entzundakoaz edo, nitzako euskeran be aportxo bat lehenako euskeriz emakume hori bilida Afrikan, Palestinan eta hor ziren monja, eta hortik aparte dutzako kapela gauza espezial bat, monja bat, habituarekin eta gerrari buruz eta entzungo zuen zelako gauza gogorrak ezaten. Eta kontetan ditu bedorren lehengozina batenak, eta kontetan dozkuna, ez da itxa testigantzan, hemen grabazioan jarri egongo da, baina zera mostutzen durie, txoritxo bat itxitzela, Espainiako lasu koloriko hori ipinitxe, derrigortu erizera juten eraz, baina hortaz aparte biola hori bet. Eta gero justo bera eta bere lehengozina baten bitxartin, biola hori batzuen nortzu zinde jakin nindu, eta bueno, guk testigantza honek bai dugu zinen, ez? Ipintzen dugune, eta, bueno, tortik aparte, familian Ollabalen egon zen gizon bat, apur bat, republikan alde, PNV-etik, abertzari ezain eta ez dakizen, baina Junta de Defensa edo egun horretako kaos horretan aurre ibana eta pertsona hori bedorren nebizan. Lehenengo mailako informazio asko zetu. Lehiatu honen garbinek soldado que lo hicieron gartuen, beruen, que le llevaban da intzez, que lo vamos a matar, da este se declara da intzez da. Politxutik aurrera jende, naua jendora. Zabakoa da geria deretu da? Bai, horren dute, txeko fin bastarri, atxekin bibela eta bajaute eta intzez, eta gerandik, osta bezartuko txin, eta beruz. Aquí es mi casa, la gente, aquí, pararme aquí, anchístico. Da. Ahora, me lo fui de ella, pues en el coche, eduene, curpidarte. La curpide va a tomar la curpide que yo va a echar. Eta hori da, hori bostutzen da... La mesa church, se no yo punte church, se no eché, da, yo sé, y mañana a misa con esto, con la boina roja y con el churi aquí. Y ahora solo se me olvida con la castellana. Está funcionando, es que no es posible estar. Dale que a un estajo, que llevo a un santo, se verá que es la política y se ha hecho de droga, es la política y a dicha maravillosa escena, a choribos, ser banderas para que llamen Ulle Subici, a dicha con las tanques que se van a incluir ahora de vida. Hori bizik dira, Bueno, segidu genki holan, baina, nahi gozu ez kuriosideko edo, bideo asko ez ezagutu hori zintzen dugu zuta da. Denbora dugu nien, aztixiratu eta editetan dugu, bale, egune horrez dugu. Gero, beste adibide batzuk, ezin izan dugu zutu nahi beste jente lokalizau edo jaso, rudari edo miliziano untxinak gure inguruko batzuk, baina, saso baten ibili bagine, igual gisa Jose Andrés eta Jose Maria Diebi Baina fetxan bat, txartua da, Enda zei urte zitxun hartu, Guk hau grabau betu nik uste dut enda 2 urte dukezera. Jose Andrés Azpiri, hori be sorpresa hori bat izan zen, ze Markinarra da, baina Markinarra ez da Markinen bizi. Bizi da plazakola ez da etxe zeltu zuen, Ia ixe berritxunez, eta orduan bizimodu dana berritxutik eta guk izonari gaudut. Jakinen du nik bere barri, jominen bere gana, eta resulta, frenti horien etxera altu zani, eskapa hori ban, neketxora juntzan, eta bere kabuz apuntau zan, eta justu apuntxoe, eratzen euen gure eskualdien, eta ixe Gernikara arte, egin barri txikizetan edo, bataioi bat osotu zen, itxasalde izenekoen, eta itxasalde bataioi egon zen, eta itxasalde bataioiek bere burue entregagoan Bilbon, izen zen bataioi bat, kartzelak zabaldu zituen eskumatarren kartzelak larrinak eta honek,
zanantago zurixe eurek errendintaguen edo eurek tartin ibilizin, eta honek, inikoan hartuen preso, eta beste batzuk Frankos borrokatzera eta paseuzin modu, Jose Andrés Torretxo, trabajadaretan daukimen da ibilbide luze bat daukiman, eta kontakizun askozik gerra osteko oso politxek, elkartzen zinin, klandestineari, lantzinen bazkariak egitera, desfilau eta dan etxebela urberoako balnean izan elkartzen zin, eta hori, uste dut bideo bat, ez jarko ondo ulertzen, baina kontakizune gutzako oso aberatzea izan zen, eta bai igual, horrak editau eta ipintxeko asko zen galdetute eta erantzun laburrek, ez? Eta gu nahi izaten dugu, abile rollo ipintxe, ez? Batzen ziren, diskutuen eta desfila hoitzen egin. Bai, desfila hoitzen egin. Justo berrogan ez dirak izun, baina kuartela gonzan, aldiro gitxineziko batalio gotezien. Orduen, eta batalioiak gerratien bet desfila hoitzen egin. Haureko desfila hoitzen egin. Azkaldute egin. Bera kontauteak egin, besteik ez dago. Ahora que cuenta todo se ve octubre a la hora. Todo se cae todo el que no está que no está ni guerra no está. Esa nave aprilia ni le tengo como marginal de la yo sabe, pero es como yo sabe va a estar quiero octubre muy bravo, septiembre noviembre muy bien vuelta a venir, la que no hay que llorar, la verdad que siempre va a estar en el ahora también voy a ir a subir. Entonces sí, debate de Victoria. Franco, Onda lo tuve, pero yo me anda aquí, eta ona ezin edu? ona du, hortxe egin ona gero, esaten da egin izan hori. Mandiola da, hori lumetik da, mandiola horren egin. Hori, 20 gotin, gozeko zan haide. Hori, ordu negunin, frenti honetan ere bolante harute, anandik barri egon, egon ginen, aron bihain, kominen horien eso zuen dezu, edo gibirioa eta unien punta unien konpaini, gogo. Hori, punta nakarrak punta, errotota, gani. Ahontzak libre, nahi hartu nahi hori. Egun zin, ikuntzin, hartu porque ikuntzin karne, akiri zartzen, aurren gibirioa eta ikuntzin hartu nahi agama egin. Bombardea una marquine, gurie mortero che nessuno vede e otto cose. Mortero che tanto che alla stava l'urre la grafica. L'urre che presenta e che la sua cosa io per finire io voglio bombiero deve vedere la UE la che è sulle da prima della U. Esa la metro della persone mortero che non è come una marchina che amamos seguro. La marchina de amamos que digo, es a cara y a hacer. Por ahí que verdad legal y yo era verdad. La anti factor que la ata conceptos que ande por su mundo que yo realmente ahora que no calle de cangu hay que lo que debe. Entonces la gente que a mí me contra de ellos le fue ahora que llega de ver más que calle. Pero lo que es otro paseo que ni más que ni en un carro en la una soy elástico que no sabe influir que orduña no miro como hombre de andi para bien vea cabo para no de vivir para la sabe muy andi amamos una amor y trabajando en el mundo pero que estudiará el hace y juntas que
Marquinhos Camilo acaba carregando. Entonces, ahora que me dijo, ahora que estamos de efecto la nota, arma posible, para que ondo función de mañana, cartón de euros. Cartón de euros, cartón de euros, es el control de niña, perdí que va a un color que a mí traía la idea de bien. Me traía un día del 22 va a ayudar, ya era muy bien, damos, como se quiere, fue está aquí, va a ser toreada, 6 euros, nada, 6 meses, está aquí, un puta muy bien, libre, que queda, va a quedar acá en el handik babi, gero topauela, bat gilik, beste asko egiteko, ezin nuen konpainia egite. Ordu nuen, sozialak ez kontik egiten horre barbetu. Gebieneko barbetu konpainia, gero batzarri maitu. Hain egin inoke, andaren areke, gero ikota barbetu. Gero ikota barbetu zera. Eta zenduren duro dela, ez da inera ikusigen, ideko. Bat beno egin dut. Moduko punta, gero ikasko kunkine, hartu kusigen eta batzitea gati. Gero bat egin ditu, egin araze punta. Araze bete urtean, portero, egun zin, portero. Eza, Tiroteo baina hundixe, ez? egun zin du, portero. Artillería era que una bastante evoluciones, bastante contra la artillería. Dije, yo digo, Beraleko, azpiri beraleko, igoan ez. Beste Jose Mari Izagirre, albitxu baserriko esan bai, eta hau justo dira horretxuen grabagundu, eta bera algeta, Ibaizabalen eta Elizan, eta pixka beran errelatue intxortako frentetik eta dator, kokatzen da Gernikeko ardaketa horreko eguneta batez, behar batetan dagoetan, zelan datozen handik bonuz, eta Mollebarren retiradan lo izen da behar da moduen, Kastenita basertzen, eta ja fasistak sartzen dauzela Mollebartik, eragitzen dabe entregeti edo eskuadra bat ezaten dau, Sienkeko Madalena Permitxa bueltan, eta harekin batu ziren eta horren dintzugu, ezatu zela. Onde dibi, pixkat testigantzatik, oinonekin danokin, testigantzanekin eta, lehen esan dugu, bideokin eta testokin eta testigantzatzen gabiz. Hau ezin dugu bakarrik egin eta gu gauza hemen baina gauzare txogat dauko gindu egun ez, asunetan baino transkripzioekin eta laguntza eskunek edo horretabe beste montotzetan baso garbitzen edo internetak ez eta horretan gabiz, ia hori forumi muntuen dutzen ez. Lauzetak nolak izitan eta etxet ditzu aztie eta bizitzeko gogori. Eta honek die lehen aitzitu zen gure udari eta milizianak, ez? Gure, imaginari zuen dago esan udari eta milizian hor, honek die, eta honek zien, ez? Positek hartu eta kanpotik eta hori zienak, esate baten gure inguruetan fasistei aurre ditzera, ez? Jose Mari 8 de Txintxentru, ez dutzeko aukeren pilindun eta ez dakit lehen motaiko izan, lehen golan, ez? Pasaten gindune. Eta jotako Bilbotarra, Begoñakue, Benimekue, Bizkaiko buru batzarko idazkaisi izan dut bai, baina gudari izan eta honek toko jakon lehenengo gautako autobusetan sartu eta gure inguru toki ez, irailan azkenetako borroketan ez. Eta Jose Mari toko jakon, Etxebarri eta Elgoibarrarteko San Miguel inguruko portu horretan, lehenengo tiro bekartzie, bera eridu izan, erretiradan zelan naran erretiradan,
esaten dago zenetik lagundu zela bera, eta notzela koñak, eta ez da zela duzela, egizka baten baina beraz, ziren ez da izen bat kide. Eta izenak eta izenak eta behar batuen intetan dago, eta honek egon eskun, bebai bide, gero azalduko gune desoberaketa batzuei, testu inguru batzuk. Gero, Fernando? Fernando Uribe, honen barriak egin duen, justo bedorrek liburu, bere memorisak idatzi zitxulako. Memorisak horrek bedorrek eukizitxun, eta gure antzerako beste talde baten eskure elduzin eta publikago izin, honen liburu gestizeko bestseller, eta ikusiren duen, hainbeste kontakizun dugu zela gure inguruko. Eta tartien bat, justo honen haitxitxan, ogizauelduan panaderetxan eta agote zile menditxe bajatzen zinin zara rakerretan eta nunbaitxen jakik duen bizizan handioik, lehioan bizizan, eta honeaz autoko gineo, piroa kostabakun, baina jota buru belarri, eta gaur honertu horregatik modun, egun baten biarrein da gero pixak, ara jugina lehioa eta oso ondo hartu baitxun eta kontakizuneko oso politxik, eta gero klaro. Honek gaurtik, bedorren gerrateko pasartik kontatu edaukez. Baina guk geixa topetak egin dago detaili ez, eta panaderitxako ez, eta nik pentsatot oso gustora guzara gugaz eta gogoratzen gauzak eta... Hau jente inguru horretan afiletetan mobiletan duzena, eta osoeko mobiletan segitu guen, eta igorrena, hain galatuzten nik, dani ez, baina Marcelo hori gertzete kariño berezi bat ez. Marcelo, inkombustible izan, eta egu izan ipinatzen eran kideek ez, inkombustible eta egiz izan da, gizon hau zan makina bat ez, bai bizitzeko gogoen, bai memoria itzeko gogoen, Argentinako kereian deklaroan bai, esaztezen maturtekin, Deitze zentzen eta beti prest, beti beran etxin hartzeko, Martina etorretzan jegi gainekin batera, eta Marcelo, PC-ko komunistekin eta beste Rosa Luxemburgoko batalioiaz, eta Marcelokin nahi duen, beraz egon ginen etxien, eta gero nahi duen ekarri, jentiai aurkeztera, beren kontakizunen, eta gero nahi duen Marcelo erun bera gontzan lekuetara. Argazki horretan agertzen da, eta da, Urberoako baldearitxoen gontzan kuartela, Rosa Luxemburgoko eta horregon zien, eta bera torzen, eta gau, paskatuta gero egin egin duen, eta igualito, desastre, aquí en las oficinas, esto era la entrada del batallón, da bueno. Eta gero erumen duen, hori pasetan da, eta laino esartu zen, eta nahi duen kalamoa ikusti bizkaberak eta kokatzi etxarri erumen duen ikusteko, eta laino ikusko zuen, pasartu hori hartu guzen, curioso da, laino bajo dago eta akira moten dago, eta tipo bat, eta Uste da, historiara dago. eta dator egun horretan jauzi izan kotxetik, tireka bat, baina ez dakiz emat urtegaz, eta jauzi izan, eta baina torretan, eta gonzango egun guztixe, eta... Eta etxai, baina honen historia ez da horrazten. Hau 1990 irunen bizizan, 1990 badauen Asturiasko vuelta hori dagoen zena, sare baten eguen sartute, harek handik eskapetan eguen zenai muga pasatzen laguntzeko. Gero Gerrati etorri zen, Gerrati kriston ardurak hartu zituen, Juventud Sozialistako direktiban egon zen, Juventud Sozialista unifikada, komunista zandera. Eta Gerrati eta lako bate, tokau jakon, Markinera juti, Markinen eguela, Urberoagan, eguela, eta frentie Kalamun eta jote zala, tokau jakon Markinera juti nahi zeban abiadore ikasi, danetik, eta iritzen ez joventura. Batuen preso eukiben kartzelan, trabajadores en eukiben, eta gonzan bierretxen arronako cemento fabrikan. Entera usinin, eurok, porlan hori erabiltzen dela Frantziara erun Alemaneak euren fortifikazioiak egiteko hasi ziren barruen sabotajeak egiten. Eta hainbeste bider, ondatu izitu izan makinak, eta alako baten ezaban atragoiko etxu eta eskapau zani, beste zare baten eta nahi zeban sartu
makizekin ona, eta sarrera horretan hartuen preso, bere bizitan, gaur egun entzuten dozuz, euskal presoek ze kartzelaldiz ez da izan, baina gerrako ondorengo kartzeladizek ez ziren nahi ilusio, baina honek uste dut 32 urte zituen kartzela. Eta hartien Benito Manzanasek torturatu ban, horretaz behar, galdetu zer bere egunien, eta berak esan dabe, patxik esan dabe modu inkonustina. Azken egune arte, eta edozetan koperez, gugaz deuzak kutxun baten koik bai, eta pasarte bat, Represio komunista bat osutzen bai Burgosko kartzelan, eta nuen bera, eta hanbe asmauan, masa bat, tinta bat ez da izabetxiko eta periodikoa diazte ben, eta ataitzen periodikoa da, eta za... Nik entzakit, bai. Pasarte bat, bale. Bideo geixaraz nahi gozue borrezi. Gure biletatik ikusi gina ditze, bai erderaz, bideo asko euskaraz dukaguz. Hau da pizkate, hori dutzen dut lan, baina. Bueno, mira, cuéntanos cómo veníais. Por aquí, ¿De dónde veníais? de Marquina, vamos, del balneario, balneario a Marquina y de Marquina aquí. ¿Y dónde estamos ahora? Ahora estamos en Echeverría, que era, de cierta manera, veníamos a parar el paso del Calamuán hacia adelante, pensando que el enemigo bajaba el Calamuán y atacaba hacia Marquina, a ver si se puede yo, porque nosotros hacemos el frente no con el plan de ofensivo, sino un plan completamente defensivo, de defender esta zona del avance de las tropas que estaban en el Calamuán. Bien, han pasado 75 años, pero reconoces... La zona es clavada además, es clavadísima. Entonces acá no existía, entonces aquí no existía. ¿Y vosotros a dónde subíais? Ahí arriba de un pilar y había más o menos pinos y hacia otro pilar. No, aquí no había pinar, ese pinar es todo. Yo creo que aquí no está pinar. Porque yo, lo que yo tengo que decir, estamos enfrente del Calamuán. Estamos enfrente del Calamuán, 100 metros de altura. Es que ten cuidado porque el enemigo viene de ahí enfrente. Sí. Y ese Roma andaba hacia el no quiere andar por aquí. Entonces hay que parar los pies aquí. Sí. Eso es lo que decimos. Y no me saques ahí porque es lo que yo digo. No digo lo que Bueno, mira, cuéntanos cómo... Bueno, Kalamaua esan zuten, ez da ikusten apuntu da. Bueno, hori da, Marcelo, gero, ustote konpultzazioa Izquierda Unida segidu da militetan, eta Ibarko Republika egunien, berak atzelduan materie, da izan urtetan, hil arte, eta gero urrengo urtietan, beran handriek, bebai ministrie, atzel bizitza, gara Aurretik Eibarta ospetsu bateko okabisak etxe bain, eta okabisak bere eriotza horrin eskatu ban, bere ondorengoen Martzelo izatea. Bueno, gero, Luis, bai. Bueno, legia da, gurri, justo bisepe ospetsu zamarrak izen die, Luis Ortiz Alfam, hori gure oso gertukue, itzelezko alreman eukidu gure horraz, eta bueno, familia bat, ezkertiarra, republikarra, izquierda republikana zegoen garai hartan, familia zen alderdi horretakoa, posizio honekoa, kulturalki eta hori, eta hasieratik bai, sartu zen voluntario, eta egon zen kapitan Casero batalioian, baina jakintu edo ikesitzako edo salako enlace zen jarri eben, berak esatean inoiz ez bala fusil bat hartu, pistolarekin ibiltzen zen, eta beti bandoekin, komandantearekin eta haren hurbiletik beti horrek eta egiten, baina bukatuan, gerra guztia, trabajadoresen, ibilbide oso luzea, gero memoriatik erabat zeukan zer ikusirik, jubilatu zen, eta handik urte batzuetara txuekak aurkitu zuen berau zerrenda batzuetan Murzen egon zalako, eta handik batera beste bat ez da izan, eta gero iritsi ginen gu, eta gurekin gero berezi bat izan du, ekarri genuen itzaldi batetara, eta ekarri genuen desobidaketa batetara ere bai, eta oso bere,
oso bideko. Eta gero bestea, Francisco Pérez Luzarreta, bueno, ikusten duzuen alboko gutila, edo, izatez markina da, baina gaur egun berako alkatea da, ez da, bere bitartez, ze bera egun beran zegoen presidentzian, eta familia gaztetxoa zen gerratean familia bai izan zuen implikazioa, baina hau Gernika batalioiko gudaria, Bigarren Mundu Gerran, justo borroka horretan, oihartzun handia izan du Gernika batalioia, baina egun da piko, ziren bakarrik, eta borroka bat izan ere bakarrik, hau zen euritaiko bat. Eta lehen batxika izan da egon batzuk, hartuen parte gerran eta suertau jakuelako eta gero alden duzien edo, eta honek konsientzia antxe, azken momentu arte, eta hain neuriko kidea zen, eta berak esaten dago, ikusten zizunik justizien aurrien, erabaki bala borrokatzea. Eta hori, mugako bizimoluen eta erabakarrik abatareko, eta hori, determinazio hori eta erabaki hori esaten dena gaztelu. Eta, bueno, zain guzti horiek, usabea esan dugu, baina ezke eta honek barrela gure inguru etorretxe, bai, tien ilitzeko bideztak. Sabino Abiola, amotarra da, gure inguruko pertsona baten txitxe zen, eta, nik gertatzu zitzaion, neko gaztetxo zen, etxeko egoera, eta etxean egon zen frentea gure inguruan egon zenean. Baina, frentea, justo Gernika bombardatu, eta hemen zerezko kaosa sortu zanean, eta Elgeta nazionalak hau da ibenien. Oizera iritsi zirenean, 26an, 27an iritsi ziren oizera, gure inguruko frente guztia Eibartik, Kostararte, erretirada egoben, eta erretiratzen. Orduan hau betropekin joan zen, eta ANV-ko asamblea ere, eta orkestu zen ANV, eta neurtu zen askatasuna batalioian. Askatasuna zen zapadoren batalioia. Hau zen ANV, eta orduan momentuan batalioi bat osatzen egon ziren, eta horretan egon zen. Ibilbide luzea izaban frentean, gero sortau jakon, eta haunek, bedorek, borrokatu bat Frankoren. Frankoralde, eta, guri kontauzko testikantza bat, gogorra ezen, ezin dutzu eta zen errearen izena, zestotelako gogoratzen, baina Estremadura inguruan, hasieratik, altxamendua egon zenean, Frankogaz lerrotutako herri bat, hartzie lortu den gorriak. Ez, Republika aldekoak ez, eta orduan eskuratu egin gorriak. Itzerezko ofensiba moban Franko berreskuratzeko herri hori, eta hau egon zen ofensiba horretan. Eta esan dau, bera herriera zartu zinean, oteuskun, suertau jakola, elixara sartzea, konturatu zirenako norbait frankotiradun, norbait tiroka zegoela. Eta iritsi zirenean sakristiara, orduntxe, bero baina hauetik iritsakoak atzeman bela miliziano bat. Eta bere aurrean, milizianoari bere ekideak, bere taldekoak, begiliak atea ziren. Bizirik dauela, begiliak atea tantxera badela, bizirik. Eta hori, zorionez edo zoritxarrez gertatu zen, baina bere testigantza jasuta dukago, grabatuta dago, hor dago, zer da. Eta Jesus Elkia da, ez da antzerakoa, baina beste bilbide desberdina, nekeitxarra da, udaletxean zegoen lanean, gazte-gaztetxo, kontuak eta eramaten, eta hau ere frenteak angeliek egon zenean, egon zen lan egiten komitea defensarako. Kabo izendatu egin, arma bat, pistola bat, eta komandantzien egiten zuen lan. Baina frentea aurre ibanean, bera ere ANV-koa zen, eta ANV-era aurkeztu zen, eta Sabino bezala batalioi berean egon zen zelan nola dago, egon zen zapadore. Eta Asturiasen dagoela suertatu zitzaion ondarruko balko legetioko balko txiki bat, eta arrantzaleena, behardik hartzeko edordi perso zegoela, salbe ban barkola eta lekeitia ekarri behar. Lekeitia ekarri batera kartzelera. Epaiketa,
izan zuen kondena lagun bat, bete zuen kondena, eta bidali zuten Frankoaz gerrara. Eta egin zuen desertzioa, esan aurkeztu. Iruñan aurkeztu behar zen, alapile zen eguztu. Eta ez edo, bueno, iez egin, igeritan eskutu nahondagero igeritan ondageritik, eta gero egon zen ordokirekin, kepo ordoki ospetsua eta, alemanak Frantzia egoalde eskuratu hauetik, ordokirekin, polvorin batzuk zaintzen, ez dakiz zer, eta azkenean iez egin zuen Venezuela. Eta hau ere, jarrera bat, taino betik, jarrera bat, 11 aldiz grabatu dugu Jesus. 11 aldiz egon gara berarekin, izan iezko ustean eta guztean. Baina, hori da beste, zenbat urte kibitzen dien, Eunda bat urtekin edo izan eunda bi betetzeko, baina esatortzu eta 11 aldiz egon gara berarekin grabatzen, eta... Nire buskate honek aurkezten arintzeko. Erargo Bujanda, beste bat sasetako batereko udalizia, gure inguruko mendizetan izana, San Roman eta Konde Garren inguru horretan, Barinatik Eibarko inguru horretara. Donostiarra, PNV-koe eta hau udalitak gero, Espainiako Kongresuko diputatu izan zen bide egin zalditan. Eta Gipuzkoa buru batzarreko oso lotu Gipuzkoa buru batzarrai hildanera arte, ez. Gerardo saltu den du, ezago iraketa baten eta gero behar zengun harremana bai. Eta antzeko kontu bat, baina Antoni Izagirre bai Avellaneda, Lakuadara sodupen gaixota, Lakuadaren grabatu dut, Avellaneda izan bere inguruko karregi mendi horretan, eta honen bizikat izan egon adarra bertzalde horren, PNV inguruko. Eta gero Zabaz, hori bizikat egon diferente da. Zabazen kontakizunen ezberdinera, Zabaz elantxoakoa da, baina itxaso gizona zare. Honek lan egiten zuen merkanteetan, eta niri tokatu zitzaion, eta kontakizuneko horretan bekualita ditu. Honek, blokeoa, Bilboko portuko blokeoa, itxasontzi baten, erazan dago marinela edo, blokeari 3 lau aldiz hautsi zuten generoa azaltzen Bilbora. Baina alako batetan ja, hemengo frentea apurtu zenean, bukatu zenean, ez dakit, Frantzian nunbaitxen, Atlantiko aldean desembarkatu, beste aldera igaro, eta Kataluniara joan zen, da Eusko Jaurlaritzak eratuta zeukan toki batetan aurkeztu zuen bere burua, eta han Eusko Jaurlaritzak eratuta zeukan horako kosta zaintzeko Carabinero de Mar, eta han egon zen, handik Arguere Zudemerko konzentrazio esparruan, gero kurzen, ibilbide luzean zerbizean, eta hau bai, horko batzuk, Antoni Izagirre, Gerardo Bujanda eta ez dakizzer, ezagunak diren bezala, hemen guk suerte izan dugu, guk lortu dugu gaekin testigantza jasotzea, atzetik guk hau publiko egin gendunean pila bat jente jonda beraren gana, eta gaia testigantza luzea eta ondo jondatzen ditu gauzak, esan. Zan oso izan berezize, kostako txispa horregaz eta zer pentsatu zuzuk eta nahiko ez daki izan, galdera batik eta bronki otatutzen dugu bai, bueno, pizkat, igual luzetu inga, baina diek nahi baduzue ikusi zeik esan bideo, bale? Bueno, pizkat mendizetara jongo bat, ez? Askatasun horren bila kunsienak askatasun hori galdu ben, eta asko eta asko leku horretan, ezintzien leku horretan galdu ziren, batzu desagertut edaz eta beste batzuk lurperat ez. Desoberaketa batzuk eitzen lagundu dugu, danak datoz testigantzetatik. Espada testigantzarik ez da desoberaketarik, eta hori pasako da desagertu askorekin. Mendizetan batuko dira betirako, ze lekuko zaila edadi gaitzik garatzen daz. Eta, bueno, guk, pixkat,
2012 lortu gendun, 2012 Etxebarrieta Goi Barragatien mendi horretan Osmari Otsa Txintxetru horren lekukotzarekin bizka lokalizetie zer izan hartzan desoberaketa, nun izenan zer pasau zan leku horretan eta ze duño galek izan, ez? Orduen aurretik ja jasota hoen historia hau, Otsa Txintxetru, bebai BBB-ko kidea eta, esan edo zein, eta berak relatu zabalduko gan, eta arantzadi egin deuken txosten bat, baina gu beste auzoko baserritar batzuen testigantza batzuen ingurutik lortu duen informazio gisa, orduan zaitu ginen, joizan aprobatzena, eta benetan leku horrek izan topetara eta arantzadi eta benetan. Alako baten egu ginen, eta egu baten, horratu zabantzadikue, benetan egizkatute, lekuko, esaten da, leku puntu horrek zulatzera, ez? Hau da leku bat, suposatzen da hemen lau fosa hau esan eta saiatu ginen aurkitzen eta bakarrik lokalizatu duten, ez? Euskal Herra Prestatzen da, horra zupako Lourdes Errasti eta Arantzadikuek probatzen guztuz bagatzen da eta ez da zer topetan, ez? Eta azkenengo fosan Alanka moetzen dauzela, hor esaten dagoako auto. Hueso. Eta gu. Hor da... Botatzea. Gero ikusten da, Hau edo, azumei da. Berak hor ikusi baina. Kolore edo. Gu izan. Eta hor erdiko marrean ikusten da zelan agertzen dan, eta hor da geroia lokalizau zan lehenengo femur zatizia. Muitos quietos, azten die, arantzadikuek. Horro biratute egon leiken zenide batek esan den moduen inurri lan egiten Joseba Feliz Togarra buru, dutuko zuen buru, osaba bat dago. Argazki baten abertzen bera. Eta hau da lehenengo lokalizau zan, azten da... IPSiko kolaboratzailea kolaboratzailea, eta bere osaba, Santurtziak da, balpartakoa, urtenpen honekin batera, Txintxetrukin eta danekin batera inguru honetara, eta nintzen, eta suposatzen da, bera, eta arantzadikuek. Hau da, itxen da baratzaile lehenko ditetak, eta sozial lokalizetan dago, iztun dago lan, eta gero, beste egun baten, guk konbokatzen dugu omenaldi bat, eta omenaldi horren aurreko lanak etxen azten dira, zer agertzen da horrez. Ikusten duzuen modun, inurri lanetik protxakin eta pela txikizikin oso aztiren duko Gure zuen bat da. Eta, bitxo gara bera, hau agertzen da, oso baten, lau udari hilde, bi lurrin eta garen gainin beste bi, bota eta tropotizta. Hau da, lan eta gero, dator movida, gu hemen ez genuen jakin, baina ikutuko dunteko bat nahiko delikago zena eta daitzen da, PNV. Gu horretan, ez genkizen, zer suposatuko ban arlo honetan, ez? Claro, PNV-rentzat bere afilia horregat, betik. Desagertuta izan lau afilia. Zinagoa, permiso hori edo. Ikusten zuen, hau da omenaldi egune, hemen dago Aitor Esteban, bere intagilarre badago hor. Hostia, egitea. Hemen dago Aitor Esteban. Mugiko radukona. Eta tontxa, Egia. Mumbaitzen, ez Eta da gero, bere intagilarre bat, izazuaren osa. Eta inarraren anaia. Anaia, hori da. Oin itxe, kamerin deu horren Bai, kontra. eta inarren anaia, itxasoen osa horren hildeko bat. Guk hau ez gengixen. Ez egin baina ezke, gu gainera joven du familiara esaten, gu badakigu hauen hauen daudela operatuta, guk zazpido behatzi den, otsoa txintxetru pasatuta, eta aurkitu dira lau. Zure zenira izan alda egingo dugu ez dugu jakin izan. Guri, gure lanketa... Eta zen erantzuna. Gure lanketa beti bat, atesatekoa, eta
Eta hemen pasau zon, guk kontu ditu barik, teklare ikutu den dule eta... Eta nortzu gainera. Eta nortzu, orduen guk eskoba jaso bat dut, baina eta repente, dator tipo bat, baina komandera bataz, egu bien, baina dator atutxa, dator ez dakin hor, eta bat hor. Hemen Gerardo Bujanda, eta gara hor, hau esaten dugu ze, bai, egibar, gero ikusiko zuen, esaltamen. Imagino sin... Kokeu de paga, Ez baina, hau esaten dugu ze, da, igual kaso bakarren eta ikue, ezin izan dugun elkarlanuna, modu kolektibo baten aurrera. Gu oso justo da gaz egiteko bierraz, baina teklare kondizionatu bat izin zan, ez? Hau da, motoratu gondun omenaldi zen, Martin Garitano zan, Gipuzkoako aldo nagusia, eta hau da, genezak horretan izena, diputatu bai, eta da, zegoelako zinegotzeak, guk bai ala bai nahi genuen lekuko egoti hor, beste batzuk baino lehen, hori beti garbi ukidugu, gu gauz, baina gongi edamenak lekukoek die, eta bueno, eta gero daz, bai oso bai hor da, eta atutxan nengo izen, eta omenaldi bat egin duen, hemen da Markel Olano, bueno, dana. Alberto bai? Alberto bai, horretan, Gerardoaz, itzordu zehazten, horrengo arrazenako ez. Bueno, hau egin duen, Fosa Riolan gatu zen, ez horrek atara ziren, eta bi identifikabal izan ziren, eta bi horrek zenidei entregabal izan, edo txiraburutabal izan ziren ez. Gutzako oso importanti den oso bat egin izan zen, eta asko izan. Gero, horrengo urtien, guk ezak jakin badik barriro, torri zan Urkullu, Barbola, Ertzainen banda eta beste hori. Liburu bat, torri zan dokumentalien, eta hori, oso ondo dago, baina hori bakarrik hemen paso, gure kasu. Eta orduen, guk hori behar, ezatien egon ze hemen dana ez da bat. Ze hau nik usko zuen esperientzia oso bestelako da. Bardin da beraz gak izan gotzako eta bardin da oso importante izan da, eta da zela irauro. Etxebarri, Egoibar eta San Miguel ez da. Ziarramendi da, hemenko mendizetan eta zela irauro da pizka bat Bizkaia gutzen. Beti gu horretan, Bizkaia eta Egoibar. Bata Egoibarko lurren egun dago Etxebarrian lurren entzera. Muga, baina... Orduen, hemen... Kontu da, hemen be barriro, enterita garela testeantzetatik inguru horretan egolek egolikela odiraketa bat. Eta azten da ikertzen, eta azten da ulertzen zer da hori ez. Pilar eta Jose Mari menditxoaren zela eta borun handoko bazerde batekuek, eta hormetan beteko tezien horra, eta haitzitzen zatotzen kontu zor gizonezko edaz interrotu ez da. Horren gara, zer esan edo horrek, eta galdetzen nintzen Jose Mari ditarik, bai, han, gainera berretan behar goibarko baseko betxatestuko. Han goiko arkaitzaren gainiko aldian, eta Jose Mari, esan dizut, han arkaitzaren gainiko aldian, Bizarra, sasiz beteta eta hori. Eta Manu ginen, hainbeste zeakera egin, garbitzen, egitean laguntzeaz. Eta egun baten, hainbeste zeakera eta gero, neko desesperotea den musen eta gabon goiz baten, jominen Mario eta Bixok eta tokagun duen, genbiltzen lekoen ez beste aldien olako lorrotz bat. Lorrotza, haitza, ahi bat daretzen. Jose Mari gezin maniko, baina belarreri Pilarrek konbentzio gondun goti ez, eta egin duen itzordu bendon agotaziereko orduan bioren horretan, alegin du ginen ingur hori pizka garbitzen. Torri zan Pilar, ekarri gendun, eta hau da, izatozutan lorrotza ez. Garbitzu tegero. Garbitzu tegero, orduan, Pilarrek baitz ez auskun, orduan kalamua, Gozien horre osan fasistak, lerro honetako itzibera, eta hau uste dugu lehenengo honetako fronti finkatu baino posizio batzu ziren ez. Eta hau da gero bizka bat, bedik auzolanien, erdoja. Egin duen horre, zulotu eta atezka bat, barriro bardine, arantekin batera, permisu eta nahi eskatu,
garbiketa horretan gambizela agertu zen aginetako aparatu bat. Orduan, hemen da, hau da. Hori geuri, gero etortzen arantzadik. Epigetu ni, arantzadikin itzaldu bat jarri, eta bebai arantzadik apura politikoekin zituen hor kontaktu batzu. Hau zen, martxoko egun bat eta egun itxarena, egun behin ban, eta alan dago gazetzen, agertu zen gorku bat besoiratzie. Testigatzen gandik, genkizen, hiru zirela, pero egu esan pintzai. Egun horretan guk hori aurketutako eremuko atara zan bakarrik, baldintzak oso txarrazien. Gero, adibidez, bai, eko itxura bat egiten dugu, lantzen dugu zen kaixek, gure erara, baina testu ingurutu egiten dugu izan, eta gero adibidez, hau testigantzako izan klabie, ona altzeko gai. Mariano honek ikusi ban, Mariano nahi galdute hori barren. Gerra guzan eta zekizien ez zebe. Eta Mariano zan elektriziztietan baten eta hain dutzen inguru honetara jutien elektrizitate poste batzuk konpontzera. Eta horretan ebilela entzutzen fascistei horri hiru pertsonalaz interpretan Usilote. eta ostaz ean nahi edan eta puntzan eta ikusi zituen hirurek zuru honetan. Eta Mariano beti ukidu hori eta bere zemiei beti kontrolizotze hor pasita kalamutik kontetotzen hor, mendi horretan. Eta guk horrek gauzak interkabatu eta rotukuko nona alegetie eta zoberak eta hori itxie. Eta hori diagrazki batzuk eta hemen dure monaldi bat ingen duen, hemen da Luis Ortiz Alfau, hemen ez dator teklabizan dutu, hemen ez dator horrek ez dator. Etorri izan, koreka, goraben ordezka izan, baina izan etorri beste zirkudan hori izan egon ez? Orduen Luis Ortiz Alfau, Monika Hernando Gizeskubideen mesedetik eta oposoari omenaldi hori beste detalia, Hernando kartzelatik urten eta inon berretan. Ez da gizatzen nento. Orduen haulandatzen da, eta antzadik erabakitzen da, bat agertu da, jarraituko ateratzen beste bi horrek jadau esan dugu. Eta efectivamente, urremo saiak erabaten, agertzen dien beste bi gorpuzkinek. Leku honetan gorpuzkinek oso galdute utzan, oso txarto, orduen esan rekuperabizien uste dut egin akortan, baina baten ADN badagoela, baina ezin izan da identifikau. Baina hiru gorpuzkinek, hemen laguntzaileek, Pilar, bertan, Naldixe, eta guk beti alegitzea protagonistak edo die eta berron erroi berba moten ez. Agur bat, eta listo ez. Bigarren gorpuzkinek, hortziko neko esan lehenengo aparatu duten, bigarrenak urrezko lagin batzuk, eta bigarren horrek txanketako hortzikoen izan bideo ez. Bat drogeria hola izola pintzen dugu eta besteek sanitaz. Drogeria hola izola hori uste dugu lokalizagu Donostin, baina Donostik datorren ez duguken. Eta hola leku hau, trabadina honekin nahi dugu memoria hori mantendu, memoria hori reflejau. Eta guk gero hau memoria leku bihortu dugu, panel informatiboatik ditxe, eta ingudu horretatik bazetatien Santiago bide eta bizikleta rutak jakin dizela 1 metrora hau dagoela ez. Hau da, bizkazela eta hori, eta gero bizka transmisin jorako eba egin duen, alako erakusketatxo bat antolatu, herri ibili egun. Eta gero etorrezan, gure beste sorpresie, gorpuzkin horrek, gogorak dituzkunia, gorpuzkin horrek Elgoibarko Kolumbarioan jubilatzeko ekitalde baten zertuko ziela, beste 21 batekin batera, ez? Jubilatzea zen gendun, eta hor, gogorarekin batera izan gendun agostu, 3 gorpu horiek zeinek jubilatuko zituen. Eta gure ustez oso garrantzitsua zen, Etxebarriko alkate, PNV-ko eta EH-Bilduko zinegotzi hori erabaki, baina udal ordezkarizek egotien jubilaketa honetan, euroko bilatuen,
beste bat, Mariano honen semie biek oiratu ben, eta hirugarrena, Jose Mari, ibili ezin bana, oso txarto hankak ikesena, beraz kontzien zenidiek, etzen duten Jose Mari kostako batzuk, bai izaban, eta Jose Mari hartu da, eta Mari biak ezin ez laguntzarik, ez katxabarik, ez ezer, hirugarren gorpuzkin hau obiratzeko. Hori ongi itxi izan da. Irurte hori. Irurte. Bai, ez dakit hori. Bai, batxuen lizentzien? Hiru bai. Bai. Hiru bai. Voluntarioen dozenak ez dauz identifikatzen. Bai, batzuk bai. Biek, honekin blok ez. Eta gero daz, pizkat gatzabadan laguntzako, bada saiakerak. Esperotako emaitzik lortu esko gunek ez. Eso beraketa bat, zeberdin egin kapitatxo bat, ipini lanak martxan eta zin izin dugu zutenak lokalizau. Ustez, ziurta guztixaz. Hamin nala hau da la historia guztia jasotelkin, nurperatu da behin jakin, lan eto junmakinarekin, hartxurekin egin lan guztia egin lan hau eta ez aurkitzea. Albotik usto pista bat egin dutelako, pista horrek ez dakizea. Edo, errekatxo bat behar bat urak eratzen duelako. Zerure osoa, Bizkata harin esaltzeko, kasu honetan hau batxe baten basarri baten, izizika damuan, txomin bertako ezagun operak bakizela, portu horren guntan, garrosa bat dauen lekuen, ustez eibartik ies egindako bat eduki gaixotuta egizila, betikoen, bestiantza jaso. Hau da lanen hasiera, hau maitzen da lur asko mugitu. Txomin eta hor dago, barriro ortu horretan, eta ezin izan da lokalizau, eta behin makina zartuta borra ezin da nire egiz. Pertsonatorian, esan daigun, Holandako guzela leku, fosak hor daz. Eta fosetara ez gara llega ondino, ununtzen stand-by horrean da, ez dakigu hor dago sorte dut fosa horrek benetan dagoen obiratuta, edo esan nigon gu, saiakerak egin goguz. Hau da unitzi barren, bai, ondarrak eta egunien, apeian 26ko goiz horretan, Gernika bombardatu baina horretik, unitzi barretan inguruko bombarreta itxu eta hemen ditzen da miliziano bat, bomba soluen enterroben, gero, engolako naturxintza, zona horreko obrak uste dugu, hor eskombro eta lur movimentuek eragin dabela eta hemen da ezin bizitzan, lokalizau, naiz eta jakin, solo horretako bomba solu hor Hemen ez da txarra eskizitan, baina hartu gara hemen lekuko dakau. Bai, Gertatzen dara da, bai, etortzen dara, hemen enpresa batek, Daria Babezak, egiten dau, errota zana hori izugarrizko obra, eta inguru guztia eraldatu egiten dabil. Baina euro, ja, jakinen gaine hor milizianoa zegoela, esaten digute, milizianoko toki ez dugu ikutu. Usatzen gara milizianoaren inguruan eta dana azpia mobiletan. Etortzen dira horak eta ez milizianoa zauen, hemen milizianoa zauen bankua jarri genuen tokian. Eta bulegotik atara zuten mapa eta planoa, euren planoa, batiez. Lekukoak euroi eta guri izan dako tokian. Hainka zartuen eta galduta zen. Hemen da, lekuko ez ziren eta hau da, saiakera honek, lehenko saiakerak, ez? Zerako zentzazioa omendu aldozuz. Kaso batzuetan zenide etxera buelta hau aldu gorputzu horrek eta beste kaso batzuetan hau da peixe, ez? Zenioenga, ez dakizet, barra zena benta zurotu mobidu, baina ezin da eta listo. Esan behar? Hau da txomin hasierako horretan kasotzen. Lanak egin aurretik, testigantza jasotan genuen, gero bertan tokian ere testigantza jasotzen. Bai, gugoek gogorra edo anjale izan dut zebizi.
lehenotako saiakera bat, San Miguel inguru horretan bebai, irailaren, 1928ko irailaren 20-21 inguru horretan, ustez kainonazo batek fasiste bota loigartik eta izan beste bide izena bat, estando horretan, eta arbola horren ipurdizan onduen, eta hemen da... Eta txulo ez dagoena da, lurperatu banan, eta baserriaren jaubea, lurperatu zuenaren zenea, eta nire aitak beti izan duzte hame, eta hainak ikuste banek Arantzadi, eskuela makinarik ekarri. Egunean bertan, haundi itxen makina ekarri zuen. Eta urrengo astera itzuli ginen makina handiagoarekin mugitu edun lurpia bat, eta baina ezke justo bertan errekastua da. Errekastua barranko moduko beba, eta esena agertu ez zer. Hau da, naztotu ez lehenko fosabilidad, hau da txokin eta arikanko eta izena. Hau da, arbola horretan hor da, metro batzu da. Eta bere etxea, bere terrenua, betiran jakin izen darena. Hori, zoritzak esuzten, pasau kodala beste dugu. Nagusia dugu, baduko zorre beste pokapen batzuk egizena momentuetan batute duela hori. Beste, Arantzadi kriston konbenio, kriston lan daukela, Nafarroko gobernuen aldaketa mundanetik, Nafarroko desoberaketak eta konbenio hori aurrera ematen, aurrera eruten, eta horregun bideetan noa egitzen, momentu enten aplikate, Nafarroako movida guzti hori bete bihot gero segitzeko Bizkaixen, momentuetan horren da zuntena. Hemen asko egin da eta nintzen lokalizabelienek egin dut zinaz. Bueno, pizka bat, xetak memoriaz eta ez da batetxo, poemetan bako pentsa batzuk. Eta gupe memoria hori eta transmisinio hori landu dugu beste modu batzuetan, ez? Hemen Jose Salarna hasieran zandako aladaren ingindun. Nahitxe oso lan dut egon oso jakine izen gaia lan dut ingindun eta berriztu ingindun bere historizien. Gero adibidez, fosilatu ningurren eta dokumentazio egiteko ningurren dokumentoga errezitak derdeko eta batu dugu Zirotza Bolibarren edo ingindun omenaldi bat. Zirotza Bolibarko fosilaben ningurren edo izilek etxebarreko monarri txiki, oso txikizetako fosilaben ningurren apenas eta ezer udaki hori bintzen. Eta nire dut bizkabako bai aza ez, hori plazara. Eta gero, beste gauza berezi bat, mineratzen da Otamaziko abenduan 26an, San Esteban egunien egon zen Kalamuan horrako horreko bat, ez? Zerra sartuko zen, honen inguruen, bi ordu egun gerraketan. Indoguz bi orduko itzaldizek. 10 minutu? Nahi, zebe fari eduki besta batzuk. Itxoen, joa, ez, klausura ez izan. Guteu. Bueno, kaditzen. Sabatu da zen, eta hau, erori narana eta 10 minutuko beste bidea. Sabatu da zen eta derrepente ditzuzkun aitorre beste kaso gionetan. Sudamendaz gallego batzuk, liburuan edo garrazen liburuz, egun tio hilzirako makinietan. Bale, egundaz, esan irunetan leherko gara. Eta geratu ginen egun. Nintzako eta nik ustut Nintzako oso berezi zera, sektorre zen bestelari makinera, egizelako erontzi hori makinen izena. Denetek egin ziren, pasaian atorzen garizetik lanera, Arantzale, Garririk Arrapau eta Zelta Batalia esan zin Kalamuan, eta han izien. Ez dakigu zer hori buruz, baina historizioan dauke dopazo agete familizanean zen dugun harremana, ez? Hore pensek izan eskorik, esatate harritute gratu ziren, zeneteko batalio batetan eguezela jaki... Ez egin ez ere, ez ere mutzen zenetetan? Hola nien. Zertzartu Hau da Serafin bere tio bizet ziren eta Serafin entera usan, berak zaten dago la Consuelo hildeko horren arreba gaztena hiltzen euela, azizan berretan. Eta hamek entzun egin bat. Mi nombre es Serafín Valente, soy de la provincia de Pontevedra, del lugar de Marín Boira, Playa de Boira.
tíos que no conocí, que eran hermanos de mi madre, y que nunca se supo de ellos. Eran 5 hermanos, los 2 mayores y las 3 hermanas más jóvenes. Manuel era el mayor, Antonio el segundo. Manuel nació en 1912. Antonio nació en 1914, después ya nació María en el 16 y después Emilia en el, creo que sobre el 20 y el 25 Josué. Nació en Galicia y sobre los 16 años sí se vinieron a San Sebastián, a Pasajes, a la mar, los 2 hermanos. Estaba a la mar, andaba a la mar. De hecho, yo localicé la fecha de nacimiento de uno por un trocito de un papel del embarque de un barco en San Sebastián. Y de ahí fue donde empecé a buscar los datos. Porque no se sabía la edad que tenía, porque suponía que naciera en el 1910. No se sabía. Y a partir de ahí. Entonces yo a la última hermana, la Consuelo, que fue murió hace poco, que ya estaba un poco perdida, le pregunté si sabía algo de ellos. Y lo que me comentaba es eso, que sabían que muriera por Navidades uno y que murieran los 2 juntos. Uno que estaba arriba en el monte y el otro que llegó a la trinchera y preguntó por el hermano y le dijeron que hubiese lo acabado de matar. Entonces salió como un loco arriba y también lo mataron arriba. Y después busqué en internet y solamente me aparece Manuel y me pone ya la fecha donde murió y en Martina. Me pone como natural de Bilbao, de Bilbao. Y suponen que estaba casado y que tenía un hijo. La mujer marchó con el hijo para Francia y en un bombardeo que lo mataron los 2. Ahí ya no sé cómo pudieron, cómo los enrolaron para la zona de aquí. Creo que los enrolaron a la frente y vinieron, como eran muy jóvenes, pues vinieron a luchar con otros núcleos, o se movilizaron a otros muchos. El mayor Manuel Aetelino, el segundo Antonio Aetelino. Manuel era apodado Covizas y el otro le llamaban Chichis. Creo que Manuel con 24 y Antonio con 22. Sí, imagina, por lo que yo encontré en los desaparecidos en la gobierno de Vizcaya, me ponen aquí uno, el otro no sabe nada, no sabe nada. En primer lugar, saber dónde están enterrados, dónde quedaron enterrados, y después conocer un poquito, más o menos, la vida que llevaron y el pueblo donde murieron. Yo quería saber un poquito de la vida de ellos, ¿verdad? Exactamente de lo que pasó aquí con ellos. Porque como en el franquismo, aquello era un tabú. Sabía que yo desde pequeñito sabía que mis abuelos y mis padres no celebraban las Navidades, pero hasta que un día que murieron, pues, o sea que era porque murieron los hermanos en la guerra, pero no sabíamos nada. Era todo tabú. Todo era callado, todo era muy callado. Todo era muy callado. Ni lo hablaban por los hijos. Era una cosa muerta que estaba ahí, apartada y lo tenían entre ellas. Las 3 hermanas eran muy unidas, pero no relataban nada de lo que decía hasta ahora, hasta cuando está la menor de todas, la Consuelo, cuando estaba próxima a morir con 90 años, que perdía la memoria, y venía en los brazos y empezaba un poquito a hablar de la familia, pero ahora está como si empezaba a marchar, empezó a ir recordando anécdotas y hablaba mucho, empezó a hablar un poco de Manuel, cómo era y más o menos si te digo que era un pelo castañado, el pelo cruzado. 26 de diciembre de 1936. Sí, eso sí, eso
zona ahí, pero bueno, no sabía que era de esto. Eric era del 4º batallón de aquí, no creo que era un pueblo pequeño, es un pueblo pequeñito de pescadores, todos marineros, y la idea de ellos no era yo creo que no tenían, pero incluso el padre de ellos, que era mi abuelo, que lo conocí bien, y no tenía me gustaba hablar mucho de política, pero no tenía. Me gustaría saber por lo menos dónde fueron enterrados. Bueno, y si todo el batallón perteneció, y bueno, pues un poco la historia de su vida de ellos. Vivirlo un poquito, aunque sea de muy lejos. Hau eta gero, jakin izan gendun, hileko horren esaten da gana eskondute gara eta eskapa hogin bela semi jaitu zen 57 zen. Ardu nire zein bikotiek eta jaio zen Itxilda gero jaio zen Frantzien eta gero Barcelonan bizi zen die, Barcelona besteak bat horretan. Gu lortu den duen erokin kontaktu die, ezeak izan ez zebe, López. Lortu duen dokumentazio bat pasaguntzen Euroiz, zelan Euroko Barcelonan gizon horrego zen, 80 urte, baina gizon horrek nama, hildar baten bikotiek, papeles ditzun, jasote ben sozer, diru erraporrak, pasaguntzen, eta nahi genuen heldu, baina gizon horrego gaixo egituen eta ezegun esosunez ondo eta horretan gunatu zen. Eta horretan da historia ez dugu besteari topetan, así que hor da. Baina guztako oso historia berezisi da eta oso. Bueno, gero beste gai bat landugun azkenen gutar, Isek eta Franko eta biben hortik, nahi genduen gai honi heldu, zera oso bat egin zen, neko gai gatzea zen, gure inguruen emolek ezan herrinaren egozen nidekin lan hobitxiek. Nik beba nauk esan bi haitxandan partetik bi zenide homozienak, orduan azkinen mogitzen eta ez badarra izartuko nezutelako bideo batekin gero, baina lortu dugu zenide batzuk tramitiek eitzi eta sumazinoko eskaizik eitzi eta argitzi bebai zintzuk egonek esan eta ez ustoi zintzen gene. Hemen pizkaba bai, errebutikau dugu barriro botean asuntue edo instituzioekiko implikazioie, instituzioek zematean jo impliketan dien anakotuzten, ez? Eta guk garbi ikusi dugu, ez badozu itzen atezateko eta ez dakizan ezan implikazio zorrotz bat, ez da hau gratuitek eta ez da gure kasuen identifikau gabaiko, hiru identifikau guz. Eta aukeri da, adibidez asunen eta kasuen, euron osaba galdute buena, hor txiripa, jakin galtzen dugu nun izan eta handik edubela horra, eta zorionez, honen familizik erabaki hartu dago tramitu horrekitzeko eta indaz danak, ez? Eta bandaz, hiru kasu guk identifiko, baina ez badau bat ematek, eta minda instituzioen egutzunien, ez badau behinetan hartzen kompromiso hori banan eta azkenera horretiko, ez da horretuko eta hori guk erabindiko diogu beti ez. Beni da, baina seguen gorrera, itzaldi batzuk, dokumentalak, benadizek, eta amaitzeko hauesetak egurien, gure agurrek, guretzako frontiaz izan iraileko lehenengo desaberaketa horren inguruko fetxetan, irailaren 1986, irailaren 20 artikulu horretan urreratzen da, eta 1985, oza, 1985, aprilaren 24 horretan, hasten da frontia apurtzen, ieseitzen, eta 7 hilabete ondorengo movida dana amaitzen da, eta hasten da frankismo hori duen, ez? Guretzako fetxa hori da bizkate 7 hilabete horren markituzkoen, eta nahi gendun Gernik aprilaren 26-en. Dauken esan nahi danaz, guk ekarri gure perspektibatik zer dan guretzako aprilaren 24 eta 26-a, zuek ikusteko nahiz eta sobran dakizuen zer dan, izka gure ingurutik honako begira da ez, eta azkenik egunetako
relato hori konteten nahi bideo bat dugu indela bitxi. Eta honegaz, Manita también quedó instalada en otro trozo. Buddy se pasó la costa, esta que socorre, que
Agustue, Konkainabero. bai, ezakiten hori jasarraz. Nik editzen bakarri, inorkaz ez. Osea, nire esperientziz ez da. Bueno, ya llegamos allí y todas las cristitas, todo era metralletas, bueno, venían aviones por todas las partes, de bajo, da un de carne para dice, sí, la aresta de ataca, nos decía, al pasar, no tocan los oídos, meter un palo a la boca, la parte chico, bueno, como un conejito arrozado ahí, pues claro, no te daba tiempo a mí ni de no podía hacer, o sea, allí desamparada, solita, como un conejito ahí, ni tener la cara ni nada. ¿Sabes aquella impresión que era? Una niña de 9 años sin saber qué era aquello. Es que no hay sentimientos para explicar. Yo me tengo que calentar. Para sentir un poco contar aquello. Fríamente les puedo contar a mis hijos, no porque he contado muchas veces, pero que yo no os podéis imaginar, sin saber por qué es aquello. Es que aquí Chile, tan monumente, y no tan desatentada, baina China lau zaten, lo sistema, lo difícil. Baina, ez duzitu pentseko, zer zana, gora begitzu, bueno, dena zanzaratik dakanela, esto de después se salió, había fábrica de escopetas, no sé de qué, Guernica, aredanak, bakizu zelako zaratik, hartanatik, da gero, niretzako zintzat, avioiek, zelako zaratiak daten da ez bat, asko erabaterat, espliketan una niña que iba a hacer cosas. Pues que tenía que sacar seguramente lo que estaba repitiendo. Da poco, absolutamente comiendo, según que sigue escalera, dice, calle de Cospunta va a quedar esquina de Cospunta. Al suerte, la iglesia de San Juan, da bombardeo San Juan y Baca, paseo. Da dentro bomba que se hicieron, San Juan y Baca, Jesús Aquel, era muy cerca de donde estábamos. Y nosotros, por ejemplo, mira, vosotros ya conocéis que los tiros, Camino Bermeo, Bakú, Camino Bermeo, los tiros, un paseo. Gero, landa, da pari, los agustinos, que era el cuartel de los lugares. Han suertes, buntatanak eta produzen, porque aquellos antes donde estaba todo el mundo, porque, bueno, kukatzak edo, tenemos bomba Jesús San Juan Ibarra, en un chalet, urra. Gero azkenien, handik urte genuen, Gerniken izen zan, era una cosa muy triste. Nik esaten dut zipen ere ze. Luego me he dado cuenta que a las 8 de la noche no era de día, era de noche. Porque entonces no sabía tampoco ni las horas cambiadas, baina itxaso izera. Itxaso dena izan zuen, dena izan ikusi esatek, itxaso izera. Da txartu dizu diotan atzatari. Has visto mi madre, has visto mi no sé qué, yo no estoy en aquel refugio, talako bate, esakutu hori, pues crucito muerto, porque está en el ayuntamiento el refugio del ayuntamiento, la niña sí, crucita muerto. Mi hermana, crucita muerto. No que explicación es muy bien, pero me acuerdo que observaba, ahora me di cuenta, zein anosueko teton batek egizitzen, dago jakuginen gerrin gerantza. Amatak jakin kontuzu nora muginen gu. Danak alkartu ziren San Juan Ibarran, acá menos Caleta, Marrones, al trato que la contizo, había venido el padre de viaje y teníamos vuelta, y dice que estuvo dando vueltas a unos árboles y él observaba el bombardeo de la nuca y aquel pudo bajar a casa. Bajó a la calle, fíjate qué valiente el hombre que entró estando la casa quemada
eskubizo bat duzu, eta urtu ibazan, los cristales son de los armarios, eta atara bat, beste guze. Hau, harako, lortuza. Eta zer, azkeneko usteri baneen, kontizu, eskerak ezabara izan eskidari. Aleko aportar, ez zer guztizen, trakaosu izan. Aporzo bat etzen gaitxe bari bari entzute. Da, gero, hain impresio, antian dizea, azuna benazan, zer dago, alguna da, ahora ya, esto se les he dicho, pero ya tengo un poco de la imagen, se te va borrando un poco, y me da mucha pena. Pero yo recuerdo que hasta cabezas de hombres y brazos sin las bolas tenemos ido. Hoy en día no tratan eso, esos árboles que son como de plátanos o los jardines o bajos, como que, y se me está borrando aquello, porque aquello para mí era muy fuerte. Al llegar con mi padre y la madre, pues yo no tuve otra cosa más que seguramente en libro esto porque mi hermana era menor, a mañana como no son, venía a ese de juicio. La abrazación del padre con todo lo que había arrastrado de emoción, a pesar de esa transformación que se tuvo secos. Una de las impresiones más grandes, aparte de estar solita, y aquellos ruidos y la muerte de todo eso, pero me fue muy grande besar con el padre. Y luego ya nos juntamos todos, menos Esteban, que estaba de Udari en Calahuna. Estuvo en Calahuna. Frankie ya bat zonen, Calahuna no sabía que iba a tener una de esos, también un día, la blindego que os llena, bien, ahí está el grupo blindego, también que hagan la que hay. Una manera, veis que es muy chulo que venía así, ¿verdad? Claro que se contuve y acá, solo eso, ¿verdad? Ahora todavía, me dejan bien que de la televisión, la beca que hicieran de hicieran, sacaban ahí. Me decían una carretera, se la posición de la vehículo, pero esta, sí. Gabas, leve. Atzandera, goxan duzteko, ordain duen, urteteko. Izonak eta ganeu. Lagunik eta etxin, katzen. Bai nahu, ezera, alkarre hau zube, Martina Huisi, ze barridan ikusta, ze movimentu hori ikusta. Da, txofer bat zatena, Euskaldunen. Eure konturuz hilaba zelan zoze da nina azturatu. Ze bat zeratu izonak, etxetik agertzeko zuzku eta norra urten zerren edo zer, pentsetako dotorea, eseiz urten bat oso. Gain india bai, dezu den. Ganago bota zazioa eta erortan napa, zer hori iskutan. Freti eguen, no zan da ikusen, ota zeixen, abrilan ota zeixen. Da zazpixen, esatu zen berretik. Ikusten duzen, angustiko solutan behar. Biliurretan, da. Gero zina, da. Natara, edo bizore darra, etoztik denen, kapero moixekin da. Baina, egin da. Gero tozik, gitarra gobernu, manginia bat, manginia. Bai. Gabara, zeta, zen, eta posibila. Begetik, tarteko zain, etorzik. Begetik, aminu behar, lehen funtzionazio behar. Gero ba, eskara. Zelan etorri zen, korrekzionarako, zer?